Uztailaren 6an, egerdia baino lehentxeago Ikerrek Amaiari begiratu eta esan zion: benetan kontatzen duten bezalakoa ote da? Amaiak irribarrez sorbaldak goratu zituen. 30 segundo geroago plaza osoa oihuka hasi zen. Eguerdi puntuan, zapigorria lepoan, Ikerrek korapiloa 3 estutu galdu nahi ez. Bilasku airean, ezagutzen ez ditugun kantak, ezpainak mugitzen, itxurak eginez. Lehenkali motxoa baldarki edan da, bibote more bat Ikerren irribarrean, Amaiak adarra jotzen dio: hara, orain gutarra zara. Banda bat agertu da kale kantoian, eta norbaite goitik oihu egiten digu: aupa, lehen gusuak iritzi dira. Gure lehen San Ferminak, gure lehen udagorriz eta zuriz, lagunak, familia, eta iluntzea baino lehen datorren urtea zari garaia da. Peña kantari kalestuetan, eskuzarta izbatere jakin gabe, ez dakigun orden lehen gusua auzoko, edo gaur goizean ezagutu dugun mutila. Gusuak Baionatik datoz, beste bi bordeletik lanetik atera, eta gero estu besarkatu denak batera hizketan, bar gauean banandu bagina bezala. Osaba batek edalontziak betetzen ditu berriz hasi. 82an, hiru egun lorik egin gabe, denak barrez, baita mona ere, berak konta lezakeenaren ordez. Berak edalontzi altxatu eta apeka esaten die: dantza ezazu ezangoek eusten dizueten bitartean. Gero, istorioak baino ez dira gelditen. Gure lehen San Ferminak, gure lehen udagorritz eta zuriz, lagunak, familia, eta iluntzea baino lehen datorren urtea zari garaia da. Peña kantari kalestuetan, batzuk badoa sekula berriz ikusiko ez ditugunak, eta guk datorren urterako hitzordua jarri dugu jada. Gauerdian, oinetakoak hautzez grisak zituzten jada, eta inork ez zuen eseri nahi. une batean, Haietako bat jiratu zen, aurpegi guztiak ezagutzen zituen ordurako. gure lehen San Ferminak, Edalontziak goizalderan zaltxata, lehen gusuak, lagunak, zutik besoz beso, peñak oraindik kantari, okindegiak zabaltzen guartean kantari. eta Ikerrek Amaiari dio: Datorren urtean, inoiz etorri ez direnak ekarriko ditugu. gora San Fermin, Gora lagunak, eta mona, jada! bakarrik irribarrez, dantza ezazue.